bezala, etorkintza elkargoan egiten dut lan, eta gaur, nerabe eta familientzako arreta zerbitzuaz hitz egingo dut, proiektu horretaz. Gure misioa hause da, eta gizarte inklusioan, arretan eta mendekotasunan egiten dugu lan, batez be, pertsonen bizitza kalitatea hobetzeko. Ez du nahi asko luzatu honetan, txapa pizkat ematea da, baina gure webgunean begiratu dezakezu zeintzuk diren gure interbentzio lerroak, prebentzioan eta interbentzioan egiten dugu lan, eta baita badaukagu tratamendua kortesubin, tratamendu terapeutikoa, residentziala, eta suposatzen dut ezagutzen duzuela jadanik, ez du nahi errepikatu nahi zera. Gaur, nerabe eta familientzako arreta zerbitzuan egiten doan lan, horri buruz hitz egin nahi nuke, eta gure gana inguratzen diren nerabeetaz, bai? Guk nerabe eta haien familiak dituzten zailtasunei erantzun zabal eta integral bat eman nahi diegu, bai? Gitxi gora bera 12-18 urte bitartean dauden gazteak inguratzen zaizkigu, eta baita haien familiak, arazoak eta gatazkak dituztenak. Beste alde batetik ere, gizarte bitartekariak arriskuan dauden nerabekien erlazio zuzena daukatenak, bai? Eta gutxi gora bera populazio horrekin egiten dugu lan. Datu hauek 2018 garrenekoak dira, baina 2019 oraindik bukatu ez denez, ordukoak ekarri ditut. Eta 82 nerabekin egin genuen lan, egin genuen eskuartzea, horietatik 75 mutil eta 17 neska. Gutxi gora bera 100 familia unitaterekin egin genuen eskuartzea. Gero, deribazio iturriak, gure gana ez dira etortzen gogo handiekin, gehienetan behartutak etortzen dira, eta nahiko gogo txarrez, normala den bezala, arazoak dituztelako, edo gurasoek zein beste referente batzuek arazoak ikusten dituztelako, eta horregatik etortzen dira gure gana. Osasun mentaleko zentroetatik, baita Bizkaiko Foru Aldunditik, gizarte zerbitzuetatik, eskola zentroetatik, familia, ahoz-ahozkoak ere funtzionatu egiten du, berriztu, elkarte psikosozialetatik, adin txikikoen zentroetatik, psikologo pribatuetatik ere bideratzen dizkigute, eta baita ere adin txikikoen epaitegiko talde psikosozialetik, bai? Lehenik eta behin, kanabisari buruzko datu batzuk luzatu nahi nizkizueke, hau azaltzeko eta pizka bat testuingurua sortzeko. Gure zerbitzura etortzen direnetatik, 80% batek kanabisaren gehiegizko edo abusuzko erabilera bat egiten dute. 80% gutxi gora bera, kronifikatuta daukate eta egunero 7-10 porro bitartean erretzen dituzte. Datuak dira nahiko esanguratsuak. 25% kanabisak eragindako desoreka mentalak sufritu dituzte eta batzuk psikiatrian ospitaleratuak izan dira. Eta beste datu bat niretzako oso importantea dena, 80% gizonezkoak dira. Zer gehiago? Pizkat testuingurua sortzearen, ni oso zaletua naiz apur bat gustatu egiten zai jakitea zer nolako musika gustatzen zaien, euren testuingurua ezagutzea, apurtxo jakiteko ze mamia edo zer daukaten euren iturri, ez? Eta ondorengo hauek, gaur egungo gazte askoren erreferenteak dira, ez? Adibidez hauek, ez dakit ezagutzen dituzuen, baina askotan etortzen dira nire kontsultara eta musika eta horrelakoak jartzen dituztenean, aurkezten dizkidate horrelako gauzak, ez? Kanabisarekin erlazionatutako simbologiaz beteta dauden abeslariak eta erreferenteak izaten dira gehienetan, eta balio eta ideologia hauen jarraitzaile sutsuak izaten dira. Ez dakit ezagunak egiten zaizkizuen, baina hor daude, ez? Nahiko harin noa behar ez dakit, baina ni jarraituko dut martxa honetan, euren testimonioak gustatzen zaizkit niri batez ere ekartzea horrelako tokietara etortzen aizenean, ze iruditzen zait,
nik ere eurengatik ikasten dudala, ez, batez be. Hau da, bakarri dakidana da, eserrez ez dakidala, eta premisa horrekin, apur bat etortzen naiz, ez? Eta orduan gustatzen zaita haiek esaten dutena ekartzea, bai? Eta, bueno, hemen ekarri ditut bi elkarrizketa, hau da, 17 urteko nerabe mutil bati egindako elkarrizketa bat, jatorria, Kolonbiatik etorrita da, Bizkaiko Foru Aldundiko etxebizitza babestu batean bizi da, kontsumak eta arazoak legalak zirela eta Zandueta zentro terapeutikoan eman zituen 9 hilabete, eta hortik irten zenean, elkarrizketa hau luzatu zidan, bai? Lehenengo tain eskerrak eman nahi dizkiet, zeren beti daude prest niri materiala emateko, eta zorionez beti daude, ez, hor. Bere hitzak niretzako oso baliogarriak dira, eta ez ditute itzuliko, erderaz esango ditut. Lo que cuesta es aceptar que tienes que dejar de consumir. Tú te visualizas saliendo fuera y volviendo a consumir. Con la abstinencia pasas mal rato. Echaba de menos olvidarme de todo. Dentro, en Zandueta, alguna vez consumí. Pensaba, yo aquí dentro en un centro y la gente ahí fuera pasándoselo bien. Al salir, fumé y me dio una paranoia. Lo pasé muy mal y lo dejé un tiempo, pero luego pensé que no era nada. Luego ya no pasa nada. Yo es que lo veo como una medicación. Cuando dejas de fumar, te conoces más a ti mismo. Cuando fumo, cambia mi personalidad, veo las cosas mucho mejor. Una vez me dio una cosa en el pecho por ansiedad, parece que te vas a morir. Me tuvieron que pinchar y todo, soy ansioso. Yo creo que si dejo de consumir porros, sería un chaval más comunicativo. Cuando fumo, soy un montón de pensar y eso, me raya mazo. Eso me ayuda también. Uste dut nahiko aberatsak direla, edo niretzako gutxienez badira, oso material ona dela uste dut, eta luzeegi litzateke hemen guztia hausnartzea, baina nik erreskatatzen dudan gauzarik edo kontzepturik importantena ambivalentzia da, bai? Balio bitasuna. Hau da, zerbaiten aurrean aurkako bi jarrera eukitea, ez? Eta hau da, normalean nik kontsultan aurkitzen dudan. Alde batetik kontsuma utzi nahi dut, baina beste alde batetik asko gustatzen zait eta plazerra ematen didanez ezin dut, edo ez dut nahi. Eta, ambivalentzia hori apurtzea kanabisaren kasuan zailagoa dela iruditzen zait, gizartean orokorrean hobeto ikusita dagoelako gazteen artean, bai, beste drogakin konparatuz. Orokorrean osasunerako hobeagoa dela pentsatzen dute eta ondorioak ez direla hain latzak, bai? Horrekin kontzeptu horiekin etortzen dira normalean kontsultara. Eta naiz eta kanabisa kontsumitzearaztearen momentua eta eskola porrota koinziditu ere ez dira horretaz konturatzen. Adibidez, noiz hasi zinen porroak erretzen, DBH-ko 3. mailan, eta noiz errepikatu zenuen kurtsoa 3. DBH, eta erlaziorik dago? Ez. Normalean ez dute erlaziorik ikusten, ez, hasteko. Baina kointziditu egiten du gehienetan kanabisaren kontsumoaren hastea eta eskola porrota, bai, edo gitxienez notak jeistea. Kanabisa egunero erabiltzea beste droga batzuk erabiltzea baino errezagoa da. Inor ez doa klasera botillardo batekin, ezta? Baina porroak erreta nahiko erreza izaten da. Bi jarrera daude klasera erreta joatearen inguruan. Alde batetik, klasera erreta bat noa ez naiz enteratzen posturakoak, eta beste alde batetik, erretzen ez badut ezin ditut orduak jasan, ez? Hori ere litzateke beste ikuspegi bat. Eta familietatik ere muturreko jarrerak ikusten ditugu. Alde batetik, arazo bakarra kanabis kontsumoa dela pentsatzen duten familiak eta analisi toxikologikoen emaitzekin obsesionatuta daudenak, ez? Guk erraminta hori daukagu gure zerbitzuan eta familia hauek etortzen dira oso izututa kanabisa erretzen dagoelako eta beti daude analisi toxikologikoen emaitzen atzean, ez? Zenbat eman du, kontsumitu egin du, ez du kontsumitu eta beste. Zer gertatzen da, kontsumoa jeitzi edo eteten denean, familia hauek normalean tratamendua usteko joera daukatela. Eta, klaro, orduan, gazteak hori usaintzen duenean, zer egiten du, momentu konkretu batean erretzeari usten dio, kostata bada ere, eta gero berriro hasi egiten du, eta egoera berdinera bueltatzen dira. Beste mutur batetan,
kanabisaren kontsumoari garrantzia kentzen dioten familiak daude, ez? Gehiegizko kontsumo edo abusua agertzen ez den arte, ez dira, edo ez dute zerbait arazotsua denik pentsatzen, ez? Ez dira gure gana etortzen, eta normalean gaitz kolateralak direla eta etortzen dira, ez? Zergatik, epaiketak, borrokak, droga trafikoak, irakasle batek esan dielako, edo epaitegitik zuzenean ekarri dituztelako, eta horregatik etortzen dira familiak, ez? Baina ez lehenago arazo bat ikusi dutelako. Baina azkenean, uste dut, hitz egin beharko genukela kontsumaren azpian zer dagoenaz, ez? Bueno, lehen ere aipatu egin da, nire aurrekoek, eta oso ondo gainera, kontsumaren azpian aurkitzen direla emozioak, ez? Nik apur bat koktelera txiki bat ekarri dut, zen ez daukat denbora askorik, uste dut 8 minutu edo utzi dizkidatela, edo gitxiago, Ainoa kronoa dauka, eta nik ezagutzen dut oso ondo Aino, moztu egingo dit. Orduan ez naiz luzatuko, baina, emozioak, ez? Sarritan hauek ikusten ditugu. Amorrua adibidez, haserrearen bitartez, azaleratzen den emozio hau, baina zer gertatzen da emozio hau ezin dugunean irteten utzi, ez? Ala behin eta berriro irteten utzi dugunean eta ala ere gauzak aldatu ez direnean, ez? Beste alde batetik ere tristura, bai? Tristura gure barnean bizitzen daukagunean oso gaizki sentitzen gara, ez naiz luzatuko sufrimenduan eta gauza guzti hauetan, zeren ez da kontua, ez? Baina gaur egun gure gizartean nahiko txarto ikusia dago tristura azaleratzea, ez? Eta orduan estaltzeko joera daukagu, bai? Eta gainera gure gizartea oso prestatuta dago hau ez erakusteko, ez? Nonbait. Baina tristurarekin bizi behar gara, eta tristura gure barnean egon behar da, ez? Behin hori onartzen dugunean, eventuala dela ikusiko dugu eta joan egingo da, ez? Bueno, antzietatea ere, hau da, kezkatuta gaudenean sentitzen dugun emozio hau, honek ere min asko egiten du, eta nik esango nukena da, helburua ez dela hura gurengatik ateratzea, baizik eta kudeatzen ikastea. Ze antzietatea denok daukagu eta beharrezko emozio bat da, bizitzarako. Askotan antzietatea agertzen da arazoak konpondu ditugunean hobeto sentituko ginela uste baikenuen eta horrela ez denean. Eta azkenik, depresioa. Depresioa ez da depresio klinikoa, ez dut esan nahi pertsona hauek daudenik lur jota beti, baina sakonean daukatela joera depresibo bat. Orduan, joera hau daukatenak, hauek dira profil arriskugarrienak, zeren bilatzen dute momentuko plazer hori sentsazio hau gainetik kentzeko, eta hauek izaten dira normalean arrisku gehien daukatenak. Zergatik kontsumitzen duten kanabisa, ihes egiteko, automedikazio bezala, lehengo gazte kolonbiarrak esan duen bezala, hobeto sentiaraziko duen zerbait agertzen denean ezin dute eutsi, ez? Da oso eskaintza ezin duzuna eutsi, ez? Asperdurak ere asko egiten du, eta askotan galdetzen diedanean zergatik kontsumitzen duten, aspertzen direlako, erantzuten dirate. Ezin diote bakardadeari eutzi, nobioak ala nobiak guzten dienean, horrek ere kostatu egiten du, eta batzuetan errezagoa da eskura daukasun droga bat kontsumitzea, bakardaderi aurre egitea baino, ez? Errebeldeak direlako, nola ez, idealizatutako mundu batera ihes egin nahi dutelako, eta baita berehalako saria gustatzen zaielako, hau da, orokorrean drogak oso arinak dira, efektuak oso positiboak dira, eta orduan berehala horrela satisfakzioa sentitzea oso erreza da, ez? Orduan, zorionerako biderik laburrena dela uste dute, eta hortik tiratzen dute ere, ez? Bueno, eta gero, konfiantza falta ere egon daiteke, batzuetan segurtasun eza, lotza, eta drogek lagundu egiten dute, besteekin sozializatzen, ez? Baina, zergatiak, nik uste dut direla nahiko zabalak eta koktelera oso konplexua da, baina nik uste dut emozio guzti hauek eta zergati guzti hauek hortze daudela, eta horrek eragiten duela, ez?
Gero, bukatzeko, hitz egin nahiko nuke apur bat nik terapietan zer sentitzen edo ikusten dudan, bai? Modu apur bat ironiko batean, ez da inor gaizki sentitu. Bueno, kontratransferentzia da psikologoek kaka edo txapa asko ematen dugu kontzeptu honen inguruan, da apur bat guk zer sentitu edo pentsatzen dugun, ez? Zera kontsultan gaudenean eta terapian gaudenean. Niri iruditzen zait, kasu batzuetan, nerabeek egoera asko dramatizatzeko joera daukatela, ez? Horrelako saio batetan zaudenean, dramatizatu egiten da pila bat, muturre batetik bestera pasatzen dira, horrelako, ez dakite, esaldi nahiko dramatikoak esaten dituzte, niri hau etortzen zitzaidan burura, soy egoísta, impaciente y un poco insegura, cometo errores, pierdo el control y a veces soy muy difícil de lidiar, pero si no puedes lidiar conmigo en mi peor momento, definitivamente no me mereces en el mejor. Niri iruditzen zait hau askotan entzun izan dudala, ez? Terapietan. Gurasoengandik ere, ez dugu oso ondo ulertzen seme-alabengatik espero dutena, ez? Batzutan iruditzen zaigu, nolabait, zure semea edo alaba porro erretzailea dela bakarrik eta esebez gehiago ezin duzula ikusi, ez dagoela esebez positibo horik ateratzeko eta ze ahalmen ditu eta ze gauza egeak egiten ditu ondo, ez dakit, baina porroak erretzen ditu eta hori bakarrik ikusten dut, ez? Gazteekin aldiz, autonomia nola sustatu hor nabil hau ikasten, saiatzen, zeren batzuetan, hau iruditzen zait, gaur egungo gizartean umeak ezitzeko ere daukagula filosofia bat, eta bueno, horretaz ere luze hitz egin beharko genuke, baina ez diegu frustratzen erakusten, mugak ez ditugu behar den neurrian eta momentuan jartzen, eta bueno, gero heltzen da momentu bat non eurek nahi dutena eskatzen dabe, eta bueno, hori ere asko ikusten da, ez? Beste alde batetik, nortasunaren kontua ere, ez? Nerabeak kanabisa erretzen dute oso bereziak direla uste dutelako batzuetan, ez? Eta hau da pertsona aspergarriengatik bereizten nauena, ez? Oso modernoa naiz, aurrerakoia naiz, bestek hau dut egiten, ez dakitena da, kanabisa gurekin bizi izan dela aspalditik eta jadanik oso ezaguna dela danontzako, ez? Zer egiten saiatzen gara horrela plana bote pronto eta labur bilduz pila bat, azken finean familiekin lan egiten dugunean elkarrekiko begirada sakonagoa izan dezaten laguntzen diegu, bai? Modu desberdin batez elkarri begiratzea, bai? Modu sakon batean alegia, bai? Eta azkenik, eta bukatzeko Ainoak usten badit, Kirmen Uriberen olerki bat irakurri nahiko nuke, oso kontura datorrela iruditzen zaidalako, eta esandakoarekin zerikusi handia duelako, bai? Notak paper solte batean, gogoratu etxera luze gabe deitzea, kainabera luzeak mugitzen ikustea, neure burua hainbeste berriz ez zigortzea, azken trena galdu eta hurrena itxarotea, zauritutako eskuak errekan garbitzea, tristura gabe pozik ez dela jakitea, goizaren beirazko lastana musuan sentitzea, deabruaren eskaintzak noizbeinka onartzea, agian dena aldatzen alda, agian nonbait biderik bada, gogoratu traba egiten dizun horretaz mintzatzea, ubarroiei begira isilik geratzea, beldur eta zalantzei eskua luzatzea, norabiderik gabe bakarrik gidatzea. Eta honekin, eskerrik asko.